Joseba Arrioz Garaizarrekin gaude, eta kaixo Joseba, prest? Kaixo, bai. Bale, neandertal bat hartuko bagenu eta zure erropak edo nirea jantzi eta Bilboko metroan sartu, asko nabarmenduko litzateke? Nik uste dut ez, gure gizartean gainera gutxitan erreparatzen dugu bestean, hori, arropa normal batekin eta txano batekin, ezinezko izango zen ezberdintzea, no? Eta ni norbait esate bali badiot, aizu, zu neandertala zea, zein naiz, irain bat esaten edo egia ere bai? Bueno, nik uste dute zure intentzioa izango zen iraintzea. Orduan ez dakit egia zen izango, baina irain moduan esen agertuko ez da. Eta zer dute neandertalak hainbesteko morbua pizteko? Nik beti pentsatzen dut, beti morboak pizten duenak da hori beste espezie bat aurkitzea, beste espezie baten aurrean egotea, ikustea oso antzekoak garela, baina pixkat ezberdinak ere, nik uste dut horrek sortzen du morboa. Eta ze izan da haiei buruzko ustelena? Hau da, zerbait usten zen haiei buruz, baina gero frogatu dena ez ez oso oker. Bueno, beti pentsau da oso brutuak zirela, ez oso garatuak, ez eukatela adibidez etorkizunean pentsatzeko kapazitatea, hori demostratu da, azken urtetan ez dela gisa. Baina, adibidez atentzioa ematen dio jendiai kanibalak zirela, baina gure espezia ere hori posiblea da, baina gure espezia ere bada, bueno. Bai. Eta zer ez dakizu, baina nahiko zenduke jakin haiei buruz? Hombre, niri gustatuko litzaidake ikustea zelan funtzionatzen zen neandertal gizarte bat. Zelan zaintzen ziren umeak, zaharrak, zelan kontrolatzen zen poterea edo erlazioak eta lakoak. Ze ekonomia zuten. Bai, hori zen. Bai, antolatzen ote ziren bezaki politikoki. Antropologia aldetik edo etnografiako ikerketa bat egitea neandertal gizarte batean. Joatea ez dakit, Brasilera, oianera, eta ikustea topatzea hor neandertal gizarte bat eta ikertzea antropologia aldetik. Eta zuk zergatik ezagutzen dituzu gainondo, neandertalak? Bueno, pasau dudalako 11 urte neandertalen arrastoak ikertzen, eta Euskal Herrian, Frantzian ere, eta gutxi gora bera joaten zara irakurtzen, aztarnatikak bizitatzen, eta beste ikerlare batzuekin diskutitzen eta hitz egiten, eta hortik dago. Engantzatuta, neandertalekin. Guztiz engantzatuta. Oso interesgarria da, bai. Bale, konbentzitu gaituzu. Eskerrik asko, Zuei. Agur.